Gasteizen esaterako Kinkalarrian da familia marokoar bat. Alokabide, Eusko Jaurlaritzaren alokairu sozialaren zerbitzuko pisu batean bizi dira, baina zorrak ordaindu ezinik kaleratze prozesuan dira. 3.000 euro zor dituzte eta herritar batzuen borondate onari esker erdia jada lortu dute, baina ikusteko dago zer gertatzen den azkenik. Itxan eta Zinebek lau seme-alaba dituzte eta egoera desesperatua bizi dute. 11 hilabeteko alokairua sor dute, orotara 3.200 euro inguru eta 1.500 euro batzera iritsi dira. Denarekin alokabidek nahikoa estela ebasten du eta astelenean bertan izango da kaleratzea. Son 11 meses de la deuda, he pagado 7, estoy al corriente ahora, el mes de octubre lo tengo pagado, me faltan 4 y con 4 no quiere. Suposatzen da alokairuak sozialak direla, baina guk, alokabideri eskatzen edo exigitzen diogu kaleratzea gelditzeko edo behintzat negoziatzeko. Familia honek hilapaindegi bat zeukan, baina hitz egin behar izan zuten eta horrela 300 euroko alokairu sozial hau ezinezko bilakatu zen. Biltzea lortu dutena, zorrazismoaren laguntzari esker izan da. Estoy cobrando la RG, 850, tengo 4 menores, somos parejas, 6 personas en casa. ¿Cómo voy a poder acumular este dinero? Gogora dezagun familia honek ez duela zorra barkatzea eskatzen ari den bakarra da denbora gehiago. Hori da, haiek ordaintzeko asmoa daukate, baina arazoa da ez daukatela enplegurik, orduan ez daukate dirurik. Es que me están mandando, no sé, a robar o a pedir gente o a estar en la calle, no sé. Alokabidek etxe kaleratzea gelditzeko esperantza badauka oraindik ere familia honek, baina ezer aldatu ezean goizeko 9:30 astelenean bertan izango da kaleratzea. Gasteiztik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.